bideokamera guztiak berdinak aldira, zertarako dira botoi edo pultsadore horiek, beharrezko alda tripodea eta monitorea, edo zein entzungailuk balio aldu, galdera horiek guztiak eta gehiago erantzungo ditugu bideo honetan grabazioak moldez egiteko behar diren gutxieneko tresnak ezagut ditzazuen. Lantegia izendatu dugun natalean, bideokamera beti prest nola eduki ikasiko dugu. Bideokamera guztiek helburu bera daukate. Euskarri magnetikoan ekintza jakin bat grabatzea. Gero, erreproduzitzailea martxan jartzean, monitorearen pantailan, grabatutako ekintza bere lastertasunean ikusi izateko. Baina, egia esatera, gure begiak segundoko hogeita bost irudi finko ikusten ari dira. Izan ere, segundoko amase irudi baino lasterragoko emanaldi batean, gure begiak ez tiragai gai irudiak bata bestetik bere izteko. Ez da, irudi arteko beltzunea igartzeko ere. Gertakari horri, erretinaren iraunkortasuna deitzen zaio, eta Mark Roget jauna ohartu zen lehenengoz mila sortzieun eta hogeita lauan. Egun, saltokietan, bideokamera modelo ugari aurki daitezkeen arren, denek, segundoko hogeita bost irudiko lastertasun estandarra daukate. Bideokameren lehen zailkapenak bi eratako bideokamerak daudela esaten digu. Etxeko bideokamerak eta profesionalak. Alere, aurrerapen teknologikoak direla eta gero eta zailagoa da batzuen eta besteen arteko aldeak bere iztea. Azteko etxeko bideokamerei buruz mintzatuko gara. Etxeko bideokamerek zerbait deigarria badute, hori euren tamaina da. Batzuk gure eskua baino txikiagoak dira. Etxeko bideokamerak erabilerrazak diren amaika botoi daramate, eta eskaintzen duten kalitate maila nahikoa altua da. Etxeko bideokameren esparruan kokatuko ditugu bideokamera erdi profesionalak deitzen direnak. Eskaintzen duten kalitate maila oso ona da. Lan talde profesional askok erabiltzen dituzte. Batez ere, albisteak edo erroportaiak toki arriskutsuetan egin behar dituztenean. Bideokamera profesionalak ere bitan zailka daitezke. Batzuk, bideokamera harinak deitzen dira, eta beste batzuk, estudioko bideokamerak. Bideokamera harinak dira ezagunenak. Hauek dira, kanpoaldean, aire zabalean, albizteak eta grabatzeko erabiltzen direnak. Batzuek, grabagailua txertatua daramate. Beste batzuk, prestatuta daude, Grabagailu eramangarri batera seinalea kable bidez bideratzeko. Estudioko bideokamerak astunak eta handiak dira eta euskarri sendo baten gainean kokatu behar dira. Jasotako irudiak kable berezi bat dela medio kontrolera eramaten dira grabatzeko edo zuzen zuzenean emititzeko. Bideokamerak egituraren arabera trinkoak edo modularrak izan daitezke. Tamaina txikiko bideokamerak trinkoak izan ohi dira. Erdi profesionalak eta profesionalak ordea modularrak. Zer esan nahi dugu bideokamera bat modularra dela esaten dugunean? Ba, bideokameraren oinarrizko osagaiak aldagarriak direla. Horri esker, esaterako Bideokamera baten objektiboa fokal handiagoko beste batez ordezka daiteke. Mikrofonoa ere alda daiteke. Ikusgailua ere bai. Bideokameraren objektiboa zera da. Irudia eratuko duen argia euskarri sentikorreraino, sentsoreraino bideratzen duen gailua. Objektiboaren osagai garrantzitsuenak lenteak dira. Lente horiek norberak mugitzeko moduan kokatuak daude objektiboaren gorputza den odi baten barruan. Muturretako batean baioneta erako armazoia daukagu. Armazoi horren bitartez eranstentzaio objektiboa bideokamerari Bideokamera guztiek, bai etxekoek, bai profesionalek, zoom objektiboa izaten dute. Gauden tokitik mugitu gabe eta objektiboa aldatu gabe grabatu nahi dugun gaiari hurbiltzeko.